Eskafandra bildumak Simone de Beauvoirren bigarren sexua saiakera ekarri du euskarara. Irene Arraratzek itzuli du liburua eta Nora Alberdik eta Iratze Fresnedak saiakeraren inguruko film laburra osatu dute. Hizkuntzaren batean emakume euskaldunak eduki dugu Simone de Beauvoir irakurtzeko aukera, baina orain honetan gure begietatik eta gure hizkuntzan irakurri, ikasi eta gozatu ahal izango da. Ez da iraganari begirako liburu bat, nahiz eta 70 urte etorkizunari begira egindako liburu bat da. Beti ere indarrean jarraitzen duen liburu bat, eta esan bezala, euskeraz merezi duen bezala. Liburu importante bat da, dudarik gabe, bai pentsamendu feminista, baina ez hor bakarrik. Baita ere filosofiaren historia, eta baita ere esango genuke erun politikoan ere, bai? Liburu hau nik uste dute oso referentziala dela pentsamenduaren eta praktikaren eta gizarte eraldaketaren gainean pentsatzen eta ekimenak aurrera ateratzeko umeetan. Klasiko bada. Beti esaten da, feminismoaren pentsamenduan, da filosofia feministaren pentsamenduan, eta filosofiaren pentsamenduan jardun duten emakumeak, hainbat izan dira, baina Simone de Beauvoir gauza batzurekin adosegon edo ezegon, baina ondoren sortzen dut feminismo guztiak, nolabait esaten duela Simone de Beauvoirren ala bat direla. Berdin feminismo radikalak, edo marxistak, edo liberalak, edo queerrak, edo nolabait hemen abiatzen da gaur egun ezagutzen dugun feminismoa, eta hemen abiatzen da gaur egun ere eskuartean ditugun gure gizartean bertan, Euskal Herrian bertan ditugun hainbat auziren eta hainbat auzi aztertzeko, pentsatzeko eta eraldatzeko oinarriteko. Gauza asko aldatu dira, onerako eraldatu munduaren txoko batzutan, baina funtsean, Simone de Beauvoirrek aztertzen duen mundua gure mundua da.